Atxaldeon eta esker bila ona urbiltzeagatik. Gaur bertso saio literaria izango zuen entzungai eta ikusgai. Hortarako bi bertsolari handi gotzaratu ditugu, alde batetik Julio Soto eta bertzetik Sarai Roble. Eta idazlerik ez dugu gotzaratuko, baina haien berlan, haien idatzi perfektuak imatuak, errezitatuko ditugu. Ea esperimentua zer gizatartzen den, eta gehiago luzatu gabe, bertsolarien agurrekin hasiko. Institutoko nire irakasle, ohi guztien arabera, ipuinetako istorio denen egitura da berbera, lehenik sarrera korapioa, ta azkenik bukaera. Gaur hirurok hartua dugu protagonisten papera, sarrera udata korapioa, nik dut eztarrian bera. Ikusiko da ze gertatzen den puntu hontatik aurrera, ea kontatzeko moduko zerbait egiten dugun batera. Atxaldeon entzule hurbildutakoa, bertso literatura bihartedun markoa, naiz da diferentzia den handi askoa, uztartu esperantzan heldu da gaurkoa, hitz idatzia eta kantatutakoa. Beti itzultzen gara eguneroko bizitzan. Ez dago beste lekuri guretzat. Batzuetan, sortzen da apartako zerbait, ez beharren ematen dela. Ematen dut dena gelditu egiten dela kolpetik. Eta ez dela inoiz berriro agian jarriko. Baina korronteak, eguneroko bizitzak, mugimendua duetik. Baita arrizkoa ematen duenean ere. Eta pertsona atsekabetuenak ere, bidea garbitu behar du ez beharra gertatu eta hurrengo egunean. Gozaldu egin behar du. Erosketak egitera edo lanera joan. Inguruko jendearen komentarioa entzun kirolari edo telebistako programari buruz. Bankuko enplegatuarekin eztabaidatu kobratze desegoki batengatik. Pixkanaka, eginkizun hutsal horiek ezabatu egiten diote burutik gertatutakoa. Aurrena ordu betez, gero egun osoz, urren aste betez, bide betez. Azkenean, ez da bere kontzientzian ez beharraren itzal bat besterik gelditzen. Min sort bat. Bernard Atxaga, Nebadak eguna. Dakizuen bezala Juliok, bosgarren txapela irabazi berri du, bera izan zen, Nafarroako txapeldu. Eta txapela bizitzari eta zorionari eskaini zien. Zuek Sarai eta Julio lagunak zarete, lagun minak zarete. Eta zu Sarai aditu zenuen Julioren agur hunkigarriak. Eta zu ere hunkitu zinen. Eta txalotu zinen logik. Baina zu aspaldi honetan entzaude zure honenean. Eta hunkitu zinen, baina zure barneko minak hor segitzen du. Gaur kalean toko dizu.
bizitza horren eder dela ikusteko. Alegintzen naiz problema ez den problematxo hori uzten, eta buruak ekartzen duen txorakeriak ez uzten. Alegintzen naiz eguzkipean azal zaharrak biluzten, baino ez pentsanik ere ez dut beti ederra ikusten. Urteak datoz, urteak doaz, ta ikasi behar da bizitzen. Zure agurra entzun da noski, ni ere hunkitu nintzen. Ez dakizula esaten duzu, da indarrez baieztatzen, baina Julio kanpotik behintzat hori ez zaizu nabaritzen. Baina azala eta mamia batzutan kuriosoa, ze diferentzi bat eta beste izan liteke osoa. Aipagai nola bihurtu zaigun kantatu nuen bersoa, igual lagundu zaitzaket zein da zure arazoa. Esango dizut ea gerora, saiatzen zaren laguntzen, naiz da abila naizen gertuko, lagunen sarea ehuntzen. Arazo bat dut eta etxean beti bakarrik naiz urtzen. Arazoa justo horixe baita, ez dakidala kontatzen. Ta sendatzeko ez da nahikoa mediku baten papela, esango dizu lasai zaitezen, pastilla bat behar dela. Baina zuk sarai pentsa ezazu, uste duzunan bestela, niri kontatu didazulata, sendatzen hasi zarela. Oskola hausten hasia naizta, bide horretatik ekin, baina kalean
guztia. Tauku hau ez da txorakeri bat lasaitzeko angustia. Gaur eguraldi ederra dago, ez hotza ta ez guztia. Eseri zaitez banku batean, ta sentitu eguzkia. Udako lehen gereziarekin egin dut ametsa. Emakumean izkeni dut, eta berak ahora eraman du. Begi beroekin begiratzen dit, bekatu begiekin, eta bitartean bere egin gereziaren aradia. Ustekabean musu eman ditu, eta musuarekin batera gerezia. Eta ni txora egin da joan naiz, egun osoan gereziaren ezurrarekin, hortzen teklatuan musika eginez. Gauean esan diot, badut zuretzat zerbait maite. Eta haren hauan lehen gereziaren ezurra dutzen dut, Manuel Rivas. Julio, erromantiko eta literatura zale sutsua zara. Eta Manuel Rivasen testua irakurri eta bi aldiz pensatu gabe, zure maitasun platonikoa den sarai, limurtzen eta konkistatzeko, sedutzitzeko asmoz, gerezi bat agoratu duzu. Bere haragiaian eta sensualki, goxotasunez, erotismo puntu batekin, ezurra pasa diozu. Baina saraik aurpegi txarra jarri du. Nazka aurpegi hori. Espainiak irekita bukatu da kaba, ze maitasun gordailu bihurtu zait aba, baina sumatzen dizut alako ikara. Ezur formadu baina nere bihotza da, ezur formadu baina nere bihotza da. Ez etzakin bukatu behar dut ezbaia, bihotza ematea bazen zure naia. Julio, ni horrekin ez nago nasaia, goizegi hasi duzu gerezi garaia, goizegi hasi duzu gerezi garaia. Aurrera xeo dela egia hori da, baina jarri ezkero ni zuri begira, zure bi begitxoak ezker eskubira, negua izan dare bikerezi dira, negua izan dare bikerezi dira. Fruta hori ahoan luze egingo
Nik ezurra eta berak mamia nahi zuan, ez zaitezela jarri baina atezuan, hemen egin behar dira pausuan, pausuan, hori eman nahi nizun bigarren musuan, hori eman nahi nizun bigarren musuan. Alako musurik nik ez dut jaso maiz, baina esan didazu saiesteko garaiz. Onartu beharko dut, hain aurpegi lasaiz. Ez dizut esan baina eskrupolosa naiz. Ez dizut esan baina eskrupolosa naiz. Azken 8 urteetan, ai, nere ames guzitan irten zara sarai, luzaz egon naizena erantzun baten zai. Oain argi geldituna zaitzuk ez duzula nahi, oain argi gelditu zaitzuk ez duzula nahi. Nire begiak edota nire bularra, zuretzat izan dira hain jomuga txarra. Jada pasatu duzuta hau da kaskarra, erromantiko eta raroaren marra, erromantiko eta raroaren marra. Alperrik bihurtu naiz gerezi jabea, nere hurrengo konkistan kalamidadea, erabili beharko dut goia eta bea, azeituna bat eta ezurrik gabea, azeituna bat eta ezurrik gabea. Azeituna ahoan naiz eta den gutxi, badezpada etzazu inori erakutsi. Aholku bat emango dizut ta ikusi, liburutan